Orain hilabete batzuk UPNren gobernuak erabaki zuen Smart City taldean, lan talde horretan Iruñaren kandidatura edo Iruñaren posizioa sartzea. Handik eta honat ikusi dugu egin duen gauza bakarra izan dela, bai, nola ez, azken finean gure kapazitateen katalogo bat nolabait saltzea, baino porrot egin du gure ustez izan behar duen bere lan esanguratsuena, eta da kasu honetan, Smart Cities foro horren inguruan esan bezala, proiektuak aurkeztea, Europan proiektuak aurkeztea, finanziazio bide hori aprobetxatzeko. Ez dute egin, baina esan bezala ez bakarrik foro honetan, Iruñako udalak porrot egiten ari du. Gai honetan beste zenbait diru laguntzekin ikusi gendun ekaina enplegu lokala finanziatzeko Nafarroako gobernuak aurkezten dituen fondoen inguruan zenolako lana egin zuen Iruñako udalak, esan bezala ez Iruñako udalak, UPNren gobernuak, esan bezala UPNren gobernuak ez zuen ia dirurik lortu hango aukera horretan, eta momentu honetan zain gaude esplikazio bat lortzeko, arrazoi bat ezagutzeko zergaitik UPNek eta UPNren eskutik Iruñako udala ez da Smart Cities foro horren diru laguntzen konbokatorianek.